Nire kasuan eduki erlazioa arte urbanoan edo grafititik hasi nintzen pixka bat lantzen kontzeptu bisualak eta garatzen. Eta bai, abia puntu bat da. Bai egia da, bai daukagula kontaktua dantza urbanoarekin asko bai gure ekoizpenetan, gehien bat dantzasko ekoizpenak egiten ditugunean. Dantza eta multimedia hitza erabiltzen dugu pila bat, zen medio asko nazten ditugu, baina berez da ikusentzunezko ekoizpenak eta naztuta arte eszenikoekin. Bai, bueno, esperimentazioa da gauza bat, naturalki igual irteten dela barrutik, ez? Dakasulako egon ezin barruan edo irrika bat edo zerbait, eta azten za jolasten, ez? Esperimentazioa jolas bada, ez? Eta urterekin aurrera, gero eta erraminta gehiago dauzkazu, eta erraminta horien nasketa bada, eta esperimentazioa da puntu bat, ez duzula inori kontuak eman behar, eta bai, jolas hori egin behar da beti. Baina guk bai daukagula argi simplizitate batekin nahi dugula planteatu gauzak. Eta gero hori ez, esan nahi aldetik bai oso basikoak, azalean dauden gaiak dira, ez? Osea, momentuz ez dugu barruko gauza asko bilatzen. Askotan duzu pentsatzen asko, egiten dituzu gauzak egiten duzulako eta listo, ez? Baina bai daukazu behar da kontatzeko gauzak eta nola kontatzozun bai importantea da eta askotan gehiago gustatzen zaigu nola kontatzen ditugun gauzak kontatzen duguna baino, ez? Azkenean guretzat abiabu puntu bat, baina helmuga da guretzat da kanpo eszeniko bat, ez? Kanpo eszeniko horretan pilatzen ditugu gauza guzti horiek, ez? Argia, kolorea, soinua. Eta bai, hori, bideak eta gure helmuga da, kontzeptu horren helmugak eta nasketa egiteko egunea da eszenatoki bat. Partikulak bai egia esan sortzeteak orduan nire estetika edo bai kontzeptu grafikoan bai erabiltzen ditu dela partikulak edo irudi txikiak edo gauza batzuk definizio askokoak askotan, ez? Eta horrek emototzu aukera mugimentua sortzeko eta erosu mugimentu horretan edo
motion grafikeko elementu horietan pausa bat ematen baduzu, argazki bat ateratzen baduzu, bai, ikusten da hor dagoen komplexidade grafiko aldetik daukan komplexidadea. Eta bai, partikulak, bai, definizioko gauza bat da, bai.